Ni ametsartzaileus naiz, endaiarra naiz eta Saran bizi naizen orain, eta txikitatik berso munduan hasi nintzen, eta orain arte hor segitzen dut, eta gero bersoen jirako beste lantxo batzuk eginez ere baitarteka. Egia da, ideia hau sortu zen lekuan ibili nintzela ikasten ni, lizeoan, Baionako Seaskako lizeoan, eta ezagutzen ditut, eta lagunak edo hurbilak ditut ideia hau sortu dutenak, orduan, pentsatzen nire gana jo dutela batetik harremanagatik, eta bestetik, proiektu honek pixkat bere baitan dituen ideiak, mugaz gaindikotasuna, hizkuntza, nire jardun bidean nire pixkat horiekin nabilni, horiek izan dira nire bizitzako motorra eta nire ikuspegia, eta orduan harremanez eta baita ere arimarekin pixkat nolabait bat egiten nuela iruditzen zitzaielako behar bada. Egia esan nahiko libre utzi naute testua idazterako orduan enkargua eman zidaten, eta nik nahi nuen lekutik tiran ezala beti ere herri ikuspegia, hizkuntza, mugaz gaindikotasuna, balore horien inguruan zerbait egiten banuen. Nik ere oso libre hartu nuen aria, eta saiatu naiz nire gisako korapilo bat egiten, batez ere hizkuntzaren bidetik abiatu, eta geure herria, geure jendea, geure lurra, hitz horren inguruan eraikitako familia bat bezala ikusten dudalako. Azkenean euskarak marrazten du bai nire izatea, bai gure herri izatea nire ustez, eta euskarak garamatza muga guztien gainetik, eta orduan ari hortatik osatu dut nik nire korapiloa. Hitza da gure lurra. Lurra hau ez da gure jabetza. Bizigaren lurra hau guretzat zelako promesa ez zuen inork egin. Ez zigun inork hitzeman. Hitza guk eman genion lurroni, auskalo noiz eta nondik, ona iritsi ginenean, babes beharrean. Hemen landatu genuen gure hitza, eta landare hartatik sortu zen harreman sare mugagabe bat. Orain, gure herria deit dezakeguna, Euskal Herria. Euskara eman eta hartzen duen jendea. Hizkuntza da, oraingoz, munduak eskaini digun bizileku bakarra. Hitza da gure lurra.